Eta gero zei ama zure familia, gero Apata monasteriotik nora joan zinen? Ba, haite bomberu izen zen. Da, kozinero bai, da, horre San Agustin. Bai. Horre alondigi egon zen orduen, alondigi izen zen. Da, ba, hortxe da aurreko partien errekaskinan egon zen errefugio txiki bat, da, negote ginen, da ni ba aitegaz, da, ama ba, bai, da, gero Bilbora gero abien naite. Da, antxe, da, handik han bezireni edala eta Zu ere joan zinen berarekin Bilbora, klaro. Claro, da, magaz. Da, gero etxerren behon ginen, hori, etxi hori hori Bilbotik zer dekozu goguen? Bilbotik zirenak eta refugio harineketan. Gente guztiak kalien, da izaten zen harineketie, zirenak joten da kanpaiek, da harineketie. Bueno, jan pasau, barrio bakotxak beren da zerien behon ginen. Hore, Firistoren aurrien, etxerren, diona etxian du. Da, han betrenien gogoratzen azamagaz, bastak nola juengo ginen, Bilbora ero. Trenien da, abiazinu eta trena geratuta eta danok bera, lurrera. Da horre gauzo, eta gero ba, haite gaztorrentzionik, Kale Barrire, Durangora. Ba, gara, mobidu inbier, zer panorama, zer inbierte. Da, Bitor Munitza egon zen, Kale Barrire, topau ginen. Da, bain zu haitek, no juego honek bizitzen. Ba, inozio, Bitorrek. Ba, ordeukek. Aurre-aurrean ordeukek. Etxia, sartu ahi hor. Nire libreziak eta Agirren naizen zen, Paskual Agirren naizen zen. Da, sartu ahi hor. Ba, jatu zapa, beste batera joen da, zer, da holan. Da, inorezan agertu. Han sartu ginen, aurre-aurrez. Etxe zarran aurre-aurrez edertu. Da gero, etxe zarrien konejuak eta eukitza bezen, haitek eta urtu eukia banda. Holan, han sartute, gero Paskual Agirre, zer, errenti epinite, beste pagaute, adelante, con los faroles,